Arratsaldeon, arratsaldeon eta ongi etorri, lurraldea hizkuntza laugarren aldi honetako azken saiora. Saio hau egituratzerakoan, pixkat aurretik jorratutako edukiak kontuan hartuta, prisma desberdin bat, ikuspegi desberdin bat emana izan genion, eta ikuspegi berri hori landu nahian, mai gainean gai bat jarri nahi izan genuen, ez dakidana heterodoxoa den, edo batzuentzat behar bada aspaldiko gaia izango da, baina berritasun punto garrantzitsu bat duena, 2018an gaudelako. Eta da zuzen ere, ia udalerri euskaldunek baduten baduten alako eginkizun bat, bere hiztunak, nolabait ere, talentudun hiztunak izan daitezen, eta talentu hori Euskal Herriak herri moduan jaso dezan. Saio horren inguruan eta saioa osatzerakoan, hirugarren gonbidatua falta dugu, bagenuelako industria alorreko persona ezagun bat etorri ez denez eta argitaratu ez denez bere izen ez esaten hasiko, etorri ezin izan duena, geroztikan ibili gara beste batzuei tiraka, tartean oraintxe Donostian gastronomikan dabiltzan berrikuntza txef euskaldun beto batzuk, ere ezin izan dut etorri, beraz, Xabier Amuriza, eta Miren Elgarrezta eta Xabier Amuriza ditugu gurekin, eta behar bada, aurkeztuko izkizuet oraintxe, baina aurkeztearekin batera, neukan alako azalpen txiki bat prestatua gaia kokatzeko eta aipatu egingo izuet, ezta? Michel Etxekopar, Gotaineko txirulariak, esaten du, Zuberoa dela munduan artista gehien duen lurraldea, densidadez ulertzen da, ezta? Eta hain zuzen ere zergatik, udalerri txikiak, denak elkarren ondoan ikasten dutelako elkarrekin dantzan, txirula jotzen, pastoralak egiten, maskaradak eta behar den guztia. Eta ez hori bakarrik, eta gainera soinekoa josten, eta bar. Eta beraz, bere gogo eta horri tiraka, ekarriko bagenu lurgune euskaldunera, Zuberoa ere baden hori, naiz eta gaur-gaurkoz ez dugun alako datu ofizialik Zuberoako udalerritako euskara gaitasunari buruz, gezurra badirudi ere, hor gaude, eta nolabait ere, ari horri tiraka, ekarri dugu gai hori ona, ezta? Eta nolabait ere, oso behin baina gehiagotan aipatzen zaigu, eta merezi du bai gainean jartzea, ezta? Udalerri txikietako kapital soziala zeinen garrantzitsua den. Baina udalerri txikietako kapital soziala esatean alegia elkarteak, elkarteen arteko loturak, elkarrekin egindako festak, elkarrekin egindako auzolanak, elkarrekin egindako hau, eta elkarrekin egindako beste, konturatzen gara, gure lurgune euskaldunaren kontzeptua pasatzen dela, euskararen erreserba bat izatetik, balio berezi bat daukan eremu batera. Eta kapital sozial handia duzula esatea, ez da bakarrik euskalduna zarela esatea, baduzu ere ondare bat, transcendentzia handiagokoa, ez da. Eta beraz, eta nolabait ere hori mailan gainean jarriz, gonbidatu ditugu gure artean, bai Miren eta bai Xabier, behar bada, beraien beraiek ezagutzen dituzue eginkizun jakin batzuegatik, baina nik besteren bat edo beste ere azalera ekarriko nuke. Gure artean, kasu honetan Miren Elgarrezta, Zumarragarra bera, baina urteak daramatzana noski Oñatin bizitzen, nekazaritzaren munduan hainbat eginkizun betetakoa, eta azpimarratuko nuke nekazaritzaren hain zuzen ere, beste hartzaile eskola eta bar, oso lotuta daudelako ere udalerri txikien, goizean hitz egin dugun, bizi berritze ekonomiko endogeno horrekin, ezta? Beraz, ezagutza hori badu, eta agintaldi honetan, Gipuzkoako Foru Aldundian, berdintasuneko zuzendari. Baina berdintasuneko zuzendari izateak ere, badakarkio udalerri euskaldun batetik etortzeaz gain, badakarkio eginkizun berezi bat, eta da mundu kontzeptual oso erdaldun batean zeratu behar duela, ornitu behar duela bere diskursoa eta bere lana, ezta? Feminismoaren inguruko iturriak Euskal Herrian ere oso emankorrak izan baditugu ere azken aldian, egia da, oso gai transnazionala dela, eta hor mugitu beharra daukala. Gaur ere gure artean da, baina, Amsterdamen egotekoa zen, eta, hitza emanda zegoenez, etorri da. Beraz, esaten ari nahi zenarekin azpimarratu nahi dut, nolabait ere, bera hemen egotearen pertinentzia, ezta?
Eta bigarrena, Xabier Amuriza, behar bada, ezaguna zaigu, bertso munduan egin duen ibilbideagatik, baina nik ezagutu nuenean, olako jardunaldi baten antolatzaileen bilela, hain zuzen ere izan zen, euskarazko ikusentzunezkoak itzultzen ibilia zelako, eta tartean, geroztikan, euskal kulturaren zutabe edo eduki bihurtu den, dragoi bolak. Eta Itanoan gainera, itzultzen zituen, horrek ere bere burua usteak eman zizkion Xabierri, baina, manga, marrazki bizidunen mundu kontzeptuala, edo hainbat ikusentzunezkoena, beste hizkuntza batetik, euskarara ekartzeko lan hori bete behar izan zuen, eta beraz, leiho hori zabaldu euskaliztunei. Leiho hori zabaldu euskaliztunei, eta bere euskaltasun horrek, kasu honetan Etxanoarra edo Etxanoztarra izan da, Etxanotarra izan da, nolabait ere, bere euskaltasun hori baliatu behar izan zuen, begira zertarako eta euskaldunei munduko leiho hori zabaltzeko, ezta? Piskatola frikia izan da, esango dut, manga kulturaren leihoa euskarara Xabierrek zabaldu zuela. Beraz, anekdotario alde batera utzita, uste dut, badirela bi persona kasu honetan aski ibiliak, talentuaz eta lurgune euskaldunaz hitz egiteko. Eta horren arabera, pixkat gidoiari jarraituz, galdera bat egingo diet, biei, eta elkarrizketa moduan eramango dugu, beraz, ez da hitzaldi luzerik egongo hemen. Eta galdera batekin hasiko litzateke, ezta? Eta ia, zuen iritzian, arnasgune batean sortu eta persona moduan hasi izanak, izan alduen eragin baikorrik, ibilbide profesionalean, eta kasu honetan galdera personala da, ezta? Eta hala bada, zuengan bakarrik izan duen, hala inguruan ere somatzen duzuen halakorik. Beraz, lehenengo galderatik, ezta? Saio honen ardatza mahai gainean. Izan du, eraginik? Eskerrik asko Xabierrek hitza eman dit, ni hasteko ez dakit. Ondo entzuten da? Gerturatu. Orain ondo entzuten da? Bueno, galdera bota du eta nik uste dut pixka bat eta galdera horri erantzuteko testu ingurua aipatu du Zumarragan sortua naiz eta arnasgunetik edo arnasgune kontzeptu honetan eta arnasguneak ditun ezaugarritatik nik uste dut urrundu egiten dela Zumarraga. Bertan sortua eta egia da azkeneko 25 urte hauetan eta oinatin bizi naizela. Jaio nintzen puntu hortan, esan beharra dago, Espainiar etorrera masibo bat egonkortzen hasita zegoen Zumarragan, eta Zumarragari beste herri askoi bezalaxe, sekulako erronka baten aurrean eta bere euskara, bere euskalkia eta mantentzeko nahiko aleginak egin behar ziren garai hartan, eta esan beharra daukagu nire haurtzaroan eta nire nerabetasunean Zumarragan entzute zen berba soinua gaztelaniaz konposatzen zen, neurria handi batean, eta ia nire bizitzaren zati esanguratsu bat edo Zumarragan edo kokatzen dut. Arnasgunea aipatzen dugunean, hala eta guztiz ere, eta trebentzia espada, bai pentsatzen dut eta Zumarragan bai aurkitu genuen gure arnasgune propioa, eta arnasgune hori familiatxean edo nolabait jaiotetxean eta murgiltzen zen, eta zorrotzagoa izango banintza, erabat edo fokoa jarriko nuen edo nire amarengan, nire ama niretzako, eta permititzen badezute arnasgune unitatea bera izan zen. Berari esker, ze benetan maiukia bezalaxe egunero esaten zigun zenolako garrantzia zuen gure euskara maitea edo konserbatzea, bizkaitarra zen, Gipuzkoan baten eta hala ere aitu egiten zen bizkaieraz, eta bizkaieraz ikasi genuen. Baina egia da, etxetik kanpo, erabat gure soziologia guztiz gaztelaniaz eta blaituta bukatzen genuen.
eguna. Halare, nolabait kontzientzia hori, eta oso kontzientia izan naiz nire bizitzaren ibilbidearen osoan, euskal hiztuna banintzela, eta zailtasunak nolabait garatu izan dudet. Gero nire bizitzaren azkeneko zati esanguratsu batean, azkeneko 25 urte hauetan, bi herrien artean eta bi herrien artean garatu dut. Lehenengoa bizilekutzat hartu dudana, Oñati bera, eta oñatiar batzuk hementxe ere badaude, eta bigarrena Azpeitia bera, lanlekua bezala, urte desente, hain zuzen ere, landa eremuaren nire ibilbide profesionala zati haundi batean, Azpeitian eta lanlekua egonik, nolabait, bien artean, bi arnasgunen niretzako oso potenteak izan dira, eta hoiei esker nolabait, nire euskara, hiztegia, esamoldeak, eta hori junda denboraren poderioz, aberazten, eta momentu honetan euskaraldian gaudelarik eta aprobetxatuko dut baitare, nolabait lortu dute bi herri hauen artean ago bizi bat edo erabat ni bilakatzea, ez? Eta hori oso importantea da. Ibilbide profesionalari dagokionez, nik pixka bat bi espaziotan banatzen dut, ibilbide hori, lehenengoa dudarik gabe landa eremuan garatu izan zana, eta ikusten detena da, naiz eta arnasguneetan, etengabeko arnasguneetan, eta nire ibilbide hori egin, nolabait lortu egiten zan bi perfil ezberdinetako pertsonen arteko harreman oso aberatsa. Alde batetikan baserritarrekin eramaten nun praktikamente denbora gehien, eta zen nolako perfil diferentea zen, nire aldetikan zenbat hiztegi teknikoa erabili behar izaten nuela, eta baserritarrena antzinako samoldeak edo antzinako zenbat objektuk edo zenbat ekintzak, baserriarekin lotutako ekintzak izen diferente niretzako ezezagunak zirela. Beraz, iruditzen zait, zentzu horretan, aberastasun handia badela. Eta bigarren zatian, oraintxe Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta espazio publikoan murgiltzen naizen denboraldi honetan, iruditzen zait baitare ekarpen oso garrantzitsua egiten diogula gure komunitate osoari, lurralde osoari, arnasguneak diren herrietan eta bestetan ere, hartzen dugun erreferentzialtasuna. Esan beharra daukagu, lurralde elebidunean gauden hontan, nolabait baitare akzio positiboak ere egin behar ditugula, bi hizkuntzen artean dauden aldeak nolabait berdintzen joateko. Eta espazio publiko honetan eta ordezkaritza publiko garen heinean, baitare erabili behar ditugu nolabait teknikak edo araudiren bat, nolabait ekintza positibo hori aurrera ateratzeko. Eta zentzu horretan, nik uste erreferentzialtasun puntu bat edo elementu bat edo kokatzen da gure pertsonetan, eta lortu egiten deuna da akzio positibo horrekin euskararen presentzia bermatzea eta erreferentzialtasun hori lortzea. Eta hor kokatuko nuke ibilbide profesional horretan edo egiten dugun ekarpena zentzu horretan. Igual, Xabier, zure txanda. Arratsaldeon eta ongi etorriak esan dugu hasieran, baina ongi aurkitua zeren gu etorri gara eta zuek hemen zendeten. Beraz, saiatuko gara zuen egotea bizigarri izan dadin. Nik ez dakit gaio hauen inguruan gauza handirik ekar dezakedanik, baina deitu zidaten, hitz egiteko gauza bana izela pentsatu nuen eta etorri egin naiz. Eta arnasgunea esatean, gure herri txikiak eta arnasguneak eta kontestu horretan, mailak eta bat egin nahi nuke, neurea pertsonola eta orokorra ere bai. Herri txikiak zeintzu dira. Txikiak, ni neu, etxanon, jaio nintzen, eta etxan orduan, herri txikia zen,
naiz eta lurrez handia, gero Amorbi eta Etxano Zornotza bilakatu zen, herri txikia zen, baina niretzat Etxano mundu handia zen. Zeren badago beste kontzeptu bat, batzuk sortua gara eta gure arrazgunea izan da ez bakarrik herri txikia, baizik mendia. Kontzeptu desberdina da, eta nik goitik, menditik ikusten nuen Etxano, eta iruditzen zitzaian mundu handia. Eta nire lehenengo liburu propioa hain zuzen izan zen menditik mundura. Alde batean ikusten nuen goitik Etxano, niretzat mundu handia, eta ikusten nuen Zornotza. Zornotza niretzako zen mundua. Eta hangoian, mendian, arnazgunea dena zen, arnazgune. Dena nuen arnaza. Nire urtzaroa arnaza singuraturi joan da. Eta arnaza horretan animaliak, txoriak, lurra, dena hor zegoen. 10-11 urtera arte, hor eskolara joan etorriak, baina hangoian. Gero seminarioa 11 urterekin arnazgunea intelektualki behar bada baina emozionalki itogunea gehiago izan zen, baina oporretan etortzen nintzen etxera, beraz, udan atzera berriz mendira. Eta gura zen ez bakarrik arnazgunea, baizik nire askagunea, askatasun gunea. Eta hori 24 urtera arte. Eta mundua, Etxano, goitik ikusten nuen, eta Zornotza pixka berago gauza handitzat. Orduan, nire baitan, nire gogoan, mundu hori dago, eta gizaki guztien, gizaki kontziente, zentzudun guztien gogoan egongo den bezala, haurtzaroa da, gure baitatik sekula alde egiten ez duen mundua. Eta norabe joaten garenean, itzultzen gara haurtzarora, edo pasatzen gara haurtzarotik, edo etortzen zaizkigu, haurtzaroko sentimenduak errepikatzen dira eta gogoratzen gara haietaz. Eta gizaki baten eta kontzientzia baten izaten nagusia oroimena eta identitatea bada, ni zerbait sentsazio bat orain sentitzen dudanean, identifikatzen dudanean, hau berdina sentitu nuen 5 urte nituela eskolara ninduala, zuhaitz bat edo adar bat edo sustar bat ikusten dudanean, ura, sentitu nuen ura, berdina bada, orain ura eta ni berdina gara. Beraz, bitarte guztian izan da hor, nortasun bat, ni bat, kontzientzia bat, eta hori da niri intelektualki eta emozioz ere pozik handiena ematen didan sentsazioa. Ni naiz ura naiz ni eta bitarteko guztia. Eta ura gabe ezin naiz inora joan ez ibili. Beraz, nire sorrera oso goian izan zen, oso goian eta bakartadean, 2 edo 3 basarrian, baina oso sakabanatuak, eta 10-11 urtera arte, nik eskolatik aparte, erdi bakarrik eman nuen nire bizitza, baina bakarrik alde batera bekaitzez, inbidiaz, behan ikusten nituen mundu horien inbidiaz, baina beste alde batetik, nire burua libre eta arnazez beterik ikusten nuen, eta nire haurtzaroa ona izan zen bere urritasunean, ederra izan zen bere urritasunean, eta ura da gorderi daukadan sentimentua bizitza guztian zehar, eta beti izango dut, haurtzarua, edo Zumarragan, edo Lazkaun, edo Azpeitin, edo Kalean, edo Kalezuluan, hori dela gure mundua beste variazio posible batzuekin, gero joan direnak eta etorri direnak, baina beti itzultzen gara batez ere sentimentuetan ara. Nire zorrera beraz hori izan da, eta hain zuzen nola zan baitut menditi mundura izan zela nire lehenengo lana, bertso eta poesia moduak, hain zuzen gaur bidale diot bati, orain 51 urte idatzi nuen edo 52 urte, eta poema bat zen hain zuzen pinua. Ni pinuaren zibilizazioa naiz. Nire arreba bat pinuak eskondu zuen. Nire nahia bat ere bai. Ni seminarioan
zerbait gastua izan banuen, zegoen apurretik pinuak eman zuen. Pinua gure ingurua izan zen, pinua arbola bat izan zen, eta nik poema bat egin nuen, pinua lehen alde bezala edo pinua maitatuz. Eta niri min ematen zidan, pinuaren kontra hitz egiten zutena, zeren ni pinuak, eta gure etxea pinuak salbatu zuen, da etxe asko, pinuak salbatu zituen gerra osteko ondamenetik, itomenetik eta pobreziatik. Eta orduan, oso gogor, eta horrelako poema bat egin nuen, eta hain zuzen, orain pinuarekin dugun arazo honekin, hain zuzen poema hura honela bukatzen da, eta gero Gipuzkoako diputaziotik eskatu zidaten aldizkari baterako, eta jakin zutenik pinuari buruz egin nuela holako pinua defendatzen bezala, eta hori harrigarri, eta arrezkero hartu monak izan ditut, Gipuzkoako arduradunekin, aldundikoekin, eta eskatu zidaten, bai, oso ondo, eta erderari itzuli, eta hor aldizkari baten agertu zen, da harrezkero harremanak egin ditu. Eta poema hori ondela amaitzen zen, gaur hain zuzen horietako bati, bialdi da mezuan erantzunez, bidali ona. Poema hori ondela amaitzen zen. Eta inoiz, hiltzeko ordurik baletorkio, eta etorriko zaio, nik bizi banaiz, maite baten galera kantatuko dut. Eta gaur handik onantz nentorrela, eta idatzi diot lagun horri, haizu, profezio hura betetzeko garaia heldu da. Ez genuen uste, nik ez nuen uste biziko nintzenik, bada espada jarri nuen bizi banaiz, bizi naiz, eta pinuaren eriotza, eta pinua etorri zen bidetik isilik joango da. Hori da nire zorrera, hori da nire mundua, eta hortik aurrera, gaur zer ekarpen egin ahal izango dudan, baina berriz galdetzen badiet zerbait, erantzungo dut. Talentuaz ari gara, eta galdera, bazen, gehien utziko dut, eta pasako gara hurrengo galderetara, bazen, zuen iritzian, arnasguneek bazuten, nolabait ere, talentu duen personak eragiteko, sustatzeko, doai bereziren bat, ezta? Eta hori horrutziko dut, ez diozu erantzun, eta hurrengo galderak nolabait ere kontestura ekartzen saiatuko naiz. Miren, esate baterako, eta zure gaur egungo eginkizunetatik begira, ze diagnostiko egiten duzu arnasgunei begira, eta berdintasun zuzendarizaren aldetik, eta nolabait ere bereziki emakumeak bizi duten egoera aipatzen duzun aldetik, lehen ere Loreak azpimarratu duena ederki. Egia da, ez da denbora asko gai honetan murgildu garela, ezagutu nahi genuen genero irakurketa eginez, landa eremuan diagnostiko bat behar genuen, diagnostiko asko egiten dira genero ikuspegitik, baina ez guztiz esan nahi dut kategoria bati begiratuta, eta kasu honetan landa eremuko kategoria horretan nola konportatzen zen edo zeintzan ez jarrera genero ikuspegitik arrakala horiek eta nola mugitzen ziren. Eta egin genuen diagnosi bat, egia da, bertako jendeak pozik hartu zuten horrelako ekimen bat aurrera eramatea, ze inoiz ez da diagnosi sozioekonomiko bat egin genero ikuspegitik eta hain zuzen ere landa eremuan. Eta dato batzuk eta pixka bat baita ere kontestun jartzeko, nik esango nuke oreka badela, nik uste dut elemento gako bada arnasgunetan eta landa eremuetan, noski arnasguneak eta landa eremu herri txikiek nolabait guztiz lotuta daude, eta lurralde orekari begiratuta, Gipuzkoa oso ondo posizionatuta dago zentzu horretan, 720.000 biztanlea ditu, eta horietatik 120.000 nolabait kokatzen dira herri txikietan edo landa eremuetan, herri eta auzogunetan. Horietatik 120.000 horietatik 40.000 dira izuzen ere 2.500 biztanleti berako herrietan bizi direnak. Eta
ez hori bakarrik kopurua, agian txikia dirudiarren, nolabait hartzen duten estaldura edo lurraldearen estaldura handia esanguratsua da, 154, ia 150, 40.000 pertsona horiek hartzen dute. Netzako datu horiek oso importantia da. Genero irakurketa horretan kontutan hartu behar dugu emakumeok, herriaren erdia izanik, diagnostiko honetan ikusi izan dena da emakumearen presentzia ekonomikoa eta soziala ez dela hain handia eta gainera ez dela handitzen alderantziz baizik, kontrakoa egiten du. Aztea jun partez nolabait edo gutxitzen doa presentzia hori. Eta hor badaude adibide garbiak edo eragina dutenak, eta dira, askotan entzun izan dezuen eta dauden arrakala, gizon eta emakumeen artean arrakalak edo arraiak. Bai lan banaketaren arrakala edo lan ordainsariaren arrakala, eta baita ere landa eremuan, lehen sektorea bertan kokatuta dagoelarik, baita ere titulartasunaren jabetza horretan ere badauden hainbat oztopok. Nolabait ikusten da landa eremuan genero desberdintasunak nolabait handiagoak badirela. Gero, estereotipoai begiratuta, eta estereotipoek berebiziko indarra badute, modu nabarmenean landa eremuan, etxeko andrea irudi hori nunbaiten sendo irauten badu landa eremutan, landa gunetan eta irauten du, eta naiz eta etxetik kanpo lan egiteko guztiz onartua egon arren, etxeko zereginak, bai, kanpoa lanea jun bai, baina etxeko zereginak utzi gabe. Eta nolabait emakumearen rola etxeko zeregine horretatik eta aldentzeko pentsamoldea baldin badago nolabait gizarte onarpen basuagoa ere jasotzen du emakume horrek. Baita ere, diagnosi horretan ikusi izan dena ikasketa mailari dagokionez, zenbaki erlatiboetan, prestakuntza maila herri txikietan benetan altua dute emakumeak. Portzentaian altuagoa dugu prestakuntza maila altuko emakumeak kokatzen dira herri txikietan. Eta hor, egia da ez dugu oraindik azterketa kualitatibo sakon bat egin, baina benetan merezi du horren atzean ze faktorek eta mugitzen dira pentsatzen dugu faktore subjektibo batzuk ere bai hor eragina badutela, eta esaten dugu, prestakuntza maila altu horrekin edo presentzia altu horrekin egia da herri txikietan lanerako aukerak txikiagoak izanik emakume hauek nolabait lan aukera horiek beste herrietan aurkitu behar dituzte edo aukera gehiago dauden lekuetan. Eta hor gertatzen da fenomeno bat izena duena iesaldi ilustratua, nolabait bizileku hartzen dezu leku batean eta zure ibilbide profesionala beste leku batean egiten dezula. Ni benetan horrekin oso errekonozitu egiten naiz paper horrekin, eta egia da ez nau asko kezkatzen fenomeno horrek baldin eta emakume hoientzat, herri txiki aukeratu izan duten hoientzat, herri horietan errotzeko nahiko baldintzak baldin badituzte. Zatik azkenean gure lurraldea txikia da, eta distantziak ez dira hain luzeak. Herri txikitatik herri handienetara distantziak badaude kasu salbuespen batzuk, baina kasu gehienetan distantzia hain handiak ez dira. Egia da, Gipuzkoako berdintasun politikak antolatzean, diagnosi honekin edo diagnosi honek erakutsi egiten digute modu berezi batean aztertu egin behar ditugu landa eremuan aurkitzen ditugun bereizkeri horiek. Eta nolabait fokoa baita ere jarri behar dugu genero irakurketa batekin. Nik uste dut aukera erakargarriak jartzeaz gain, nolabait txamponaren bestaldean bai aurkitzen ditugu berdintasuna oztopatzen dituzten galga horiek, edo arrakala horiek, eta horietan eragitea guztiz ezinbestekoa da, benetan emakumeak landa eremuan edo herri txikietan dauden emakumeen eta beraien garapen sozioekonomiko hori bermatu egin nahi baldin badugu.
Eta zentzu horretan, hortxe kokatuko nuke nik pixka bat hausnarketa diagnosia 4 puntutan edo labur bilduta. Eta horrelako marrazki bizidun asko, biolentzian eta biolentzaren gainean eraikita daudelako, eta violentua direlako. Baina hori, orduan izan zitekeen agian, halako harrigarri zamarra nola, baina ez gaur telebista pizten baduzue, violentzia gabeko, serierik ez filmerik ez ezarreztago, eta violentziarik gabe ezin duzu ezer efektiborik egin. Beraz, hori orain, gaur elideak inork esango, baina orduan, nola ariaiz gauza horiek itzultzen. Orduan, hori beste kontu bat da. Hizkuntzagatik, beragatik, ez nuen izan horrelako erasorik, baina bai gaiaren gatik, eta orduan, nik esan, nik kapitulu batean violentziaren apologia badator eta borrokan dalkarra usten, dalkarra hiltzen da hori bada, nik ezin dut esan ez, hau nik moralki, hau ezin dut etikoki, eta etxera noa, ez lan bat egin behar dut. Zoritxarrez, kezka hori desagertuta dago. Zineri gehiena, orain, violentziaren gainean eginda dago, edo violentzia, edo frivolitatea. Horren gainean, efektua lortzeko. Efektuak ere, eta gainera hori ez da hemengo gaia, baina nik beti horren kontra defendituko dut artea eta talentua. Tiro bat nahikoa den lekuan, beste tiro guztia sobra daude. Hori ez da artea. Hori da violentzia esprimitzea. Eta violentziaren esprimitzea horrekin efektua lortzea, hori ez da artea. Violentzia iradoki behar duzu, eta orduan Son Gokuren kasuan hori izan zen batez ere niri bota zidatena horrela eta pixka kontuak eskatu zikia, batzuk, ez? Baina gero, nola gehienek eta ume guztia ikusten zuten, Son Goku egiten duena, alkar jot, hori dana zilegi. Baina hori beste gai bada, ez? Nik alde horretatik, ni izan itzen belaunaldi horretakoa, itzulpenak asko egin ziren, telebista gero, telebistaia bete zenean, eta estoka bete zuenean, orduan aseziaren krisiak eta izten estudioak eta bar. Baina garai hori, niretzat lan emankor bat izan zen, eta hizkuntzarentzat ere, ez dut uste txarra izan zenik alde horretatik, ez ni bakarrik, beste askok ere. Eta ikusiko duzue, nola itzulpen bat, filme bat, naiz eta arrakastarik izan, euskaraz eginda dagoenean, beste kontu bat nola esan da, nola interpretatu dagoen, kalitatea behintzat bermatzen zen. Ez da gauza bera gertatzen zuzeneko programakin, da iztunekin, eta satariekin, eta abar, eta kolaboratzailekin, eta ez da hainbeste eskatzen, edo badakigu ezin den ere, baina eskatu ere ez dut uste. Baina idatzietan eskatzen zen, egiten zen, eta horrela da. Eta beraz, hizkuntza aldetik askoz ere berme handiago dauka, euskaraz itzulitako pelikula batek, naiz eta behar bada orain baino hori izaiun interesatzen, baina hobea dira, kalitate aldetik. Dena dela, eta gidoian aldaketa txiki bat eginda, badugulako guk ere galdera aurretik eta bar hemen idatzita, eta Xabierrei tirako diot bigarren aldiz, eta hor utzi duzu leku horretan, galdetuko nizuke, hain zuzen, uste duzu gero eta kaletarragoa den euskaldungo batentzat arnasgunetako hizkuntza profesionalen gaitasunak baliogarri izaten jarraitzen duela? Talentuak, kasu honetan, hizkuntza senak eta ala hor galera bat ere aurre ikus dezakegu? Galerak eta gabezia, biztan da, badirela, baina hizkuntza bat talenturik gabe eta zenik gabe ez dago aurre ateratzerik. Eta izango da zabor hizkuntza bat, eta zabor hizkuntza bukatu egiten da. Amaitu egiten da, eta iraungi egiten da, estingitu egiten da. Beraz, hori printzipio hori oinarrizkoa da, elementara kalitate bat gabe ezin du hizkuntza batek aurrera joan, naiz eta iztunek eta aldutena egiten. Hori horrela da. Gero, hemen orain arte edo pixka bat mitifikatu izan dugu, da egia izan da, herri txikietan eta euskara freskoago, naturalago, orain ere, hori egia izan daiteke, baina pixka bat hau kale orokor bat da. Eta herri txikiak esan dugunean, herri txikiak horregatik esan dut, zeintzu dira herri txikia? Niretzat herri txikia, ez dakit, 500-etik berako herriak asko dira Gipuzkoan, da auzoak.
Orduan, hoiek desagertuko dira, ez dira desagertuko behar bada. Etxeak egiten dira, beteko dira, baina nortzu betetzen dituzte bertakoek, ala aldameneko herritik etorritakoek. Orduan, kale orokor bat, kalea, pixkate homogeneizatzen ari da. Eta herri txikietan ere, askotan entzuten dugu, basua salako herri txiki batera, eta pasatuko duzu kale alderik alde, eta ez duzu euskararik entzengo, zer gertatzen da? Kanpotik etorri direnek, behar bada badakite, baina ez dut egiten. Beraz, hori kale kontu hori eta ni oso mendikoa eta izanik niretzat hori pixka bat gure iruditeriatik aldatu beharra dago oso, ez da horrela. Herri txikietan jendea joaten da beste toki batera lanean, umeak herri handietara joaten dira, handi datoz, herri handietara etorri dira bizi izaten herri txikietara, eta orduan hor kale orokor bat gertatzen ari da, beraz, kalerako egiten ez badugu, ez du balioko, behar dugu iztunentzat eta euskaldunentzat egin. Eta euskaldunak izan behar du, duinki gaitasun minimo bat, eta gaitasun minimo hori pixka bat izan behar du gaitasun on bat. Euskaraz ondo ez dakin batentzat ezin duzu erraz idatzi. Askotan euskaraz erraz egitea, baina erraz norentzat egin behar dut. Ez dakin batentzat ezin dute erraz egin. Orduan, edozein euskaldun irakurle gaur egun, iztegian dalezikoan bat ere beste arikitarik egin gabe, erderaz irakurtzeko liburu bat baditu 10.000 hitz, euskaraz posten bakarri dauzka. Aizu, horrela, ezin duzu ondo jarraitu iztegia gabe liburu bat. Orduan, alde horretatik, herri txikietan iztegi bat gehiago egon daiteke, naturaltasun gehiago egon daiteke, baina gaur egun hori nahiko herri txikiak oso kalean bizi dira, eta kalea oso herri txikietan bizi dira, eta distantzia txikietan gaude. Eta arnazgune horiek iraungo dute, seguruenik egin diren ahaleginetan herri txikietan bertako jendea ez da gelditu, baina etorri dira, edo etxe bizitza bila, edo inguruko herri handietatik, eta hor dabil, hor transversalidade horretan bizi da. Beraz, arnazgune horiek asko homogeneizatu dira, eta herri txikietan bizi diren bertakoak ere, herri handietan egiten dute bizimodua, eta herri txikietan ez dago lehengo gizarterik. Herri txikietan bertan bakarrik ezin zara bizi, ez dago gizarterik. Eta gaur eguneko edozein euskaldunek eta zerbait maila bat lortu duena, bai lanbidean, bai edozertan kulturan, harentzat gizarte txikia da herri txiki bat. Bertan bizi bada ere, biziko da, kalearekin harreman etengabean biziko da. Eta kaletik etorritakoekin harreman etengabean. Hor sortzen dira, gune berriak, etorri direnak, bertakoak eta bar. Eta hizkuntza aldetik, hori oraindik egongo dira batzuk, ez dakit, Goizu eta handago eta behar bada han jarraituko du adibidez, hainbeste kilometrok bere izten duelako eta erdi bakarrik eta bar, baina araxe ere iritsiko da. Orduan, hemen Gipuzkoako, hemen inguru honetan, inguru industrializatu honetan da Bizkaian, hori herri txikien kontua, nik ondo dago. Hor ondo dago, eta zuek azterketa bat egiten duzuenean, aterako dituzu ondorioak, baina hemen emakume bat genero aldetik hitz egiten ari zaren ez gero, argi dago herri txiki batek ez dagoa emakume batentzako gizarte soziali ez dago. Eta mutila behar bada edo gizuna mugitzen dira edo ez dago, baina ez dago, ez mutilentzat ez emakumeentzat. Edo lotegia, izango da zoritxarrez hori gertatzen da, kanpoan lan egin, dan lo egin, umeak ere kanpora duaz, eta datozenean bakoitza eskola bat diator. Beraz, hor bizi izaten ikasi behar dugu eta bizi gara. Da nik leharti bai, nahiko ondo ezagutzen dut, Bizkaian ondo ezagutzen dut, eta nik uste dut horrela, eta ez dira herri handiak eta industrialki garrantzitsua, baina Lekeitio, Ondarro eta Markina, baina hor ze alde dago herri txiki batean bizi izatetik Markinan edo Lekeition, eta etengabe dabiltza atzera eta aurrera. Aldea dago, eguneroko bizitzan, bai, kotxea behar duzu, kilometroak, eta umeak, eraman ekarri, eta baina harreman sozialetan, hori pixka bat kalekumetuta bizi gara. Eta horrela bizi iztana, izango da, ez dakit, herri txiki inpernondiko personaia bat izan daitegean, bazter batean aurkitu dutena, baina bestela normala, hemen aurrean dauzkagunok, kalekumea gara, naiz eta ni mendikoa izan, orain kalekumea naiz.
Ongi, beraz, hor jarrita eta zera ez da, gizarterik ez dagoela aipatuta, Mireri galdetuko lioke kasu horretan, beraz, bere iritzian eta etorkizunari begira, komunidade inguru horiek arditzagun herri bezala, arditzagun bailara moduan, egitekoen artean non ikusten duzuzuk estrategikotasuna, zer egin beharko litzateke? Zertan saiatu? Hain zuzen ere, gainera, galdera hori lehen sektorearekin eta lotu egin dut, ez? Landa eremuetan orain arte, eta oraindik egia da lehen sektoretik jau denbora luze bada, ez nagoela murgilduta eta ez den nire ibilbide profesionala bertan garatzen, agian desenfokatuta auki dezaket eta ikuspegia, baina, bueno, saiatuko naiz nolabait pixka bat zentratzen, ez? Landa eremuetan eta herri txikietan, niretzako jarduera ekonomiko bat garatzea oso importantea da. Berdin da, landa eremu batean izan edo hirigunean izan, ez? Jarduera ekonomiko bat garatzea oso importantea da, nolabait bizirik mantentzeko gune hori. Eta egia da, herri txikietan orain arte ezautu izan duen jarduera ekonomikoa ia bakarra, lehen sektoreari lotutakoa izan da, abeltzantzarekin, hartzantza edo negutegiak edo zentzu horretan batez ere Gipuzkoan, nik Gipuzkoa ondo ezautu dut. Beraz, niretzako oso importantea jarduera ekonomiko bat egotea, zen neurri handi batean lanak denon bizitza egituratzeko izugarri gaitasuna duelako. Eta egituratzeko bizitza, baina bizitza zentzu osoan. Gure bizitzaren antolamenduan, nolabait eragina zuzena badu egiten dugun lan horretan, dauden ordiutegi erregimenak eta horrek asko egituratzen du. Eta landa eremuan herri txikietan jarduera ekonomikoa aipatu behar baldin badeu orain arte behintzat, eta oraindik ere pisu handia eta nagusia duena lehen sektorearekin lotutakoa da. Hala eta guztiz ere, azkeneko bi hamarkada honetan, bai ezagutu izan ditugu baita ere herri txiki hauetan, esperientzia berriak, jarduera ekonomiko berriak, nahiko berritzaileak direnak, kokatu izan direnak landa eremuan, eta iruditzen zait oraindik ez direla asko biztaratzen, askok eta askok teknologiarekin lotutako jarduera ekonomiko txikiak badira, eta iruditzen zait horiek ere nolabait reforzatu egin dezaketela herri txikietako arnasguneak diren eremu horietan biziraupena, eta bizirauteko eta jarraitzeko. Azkenean oreka bat mantentzea gakoa bada, giltzarria da, herri txikie horietan eta daukagun populazioa ere mantentzeko. Beraz, bai jarduera ekonomikoa bertan errotua egotea, eta oso importantea da baita ere bideragarritasuna. Lehen sektoreak azkeneko hamarkadetan benetan bideragarritasunaren erronka baten aurrean bizi izan da, eta egia da ezautu izan du deu, eremu hori edo jarduera ekonomiko horren nolabait beherakada bat, eta dana dago lotuta bideragarritasuna. Beraz, jarduera ekonomiko bideragarriak eremu hauetan errotuak egotea, nik funtsezkoak ikusten ditut. Ongi, eta ikuspegi horretatik, neska bat hortik helduta, estrategiko tasun horretan, Xabierri galdetuko nioke kasu horretan, ia ikusten duzun, kasu horretan, aipatzen zenun lehen, herri txiketako gizartea galdu dela, eta ez dakit behar bada nik oraindik ez dudan erabat asumitu egoera hori, baina behar bada galdetuko ditzuke kasu horretan, eta bide beretik, ea, udalerri edo arnasguretako hiztun trebeenek baduten egikizun estrategikorik euskararen geroan. Lehenik galdu ez aldatu egin dela, nik galdu ez dira egingo Gipuzkoako eta Bizkaiko herri txikiak oso mendikoak ez badira. Baina herri txiki horien konposizioa bai aldatuko da. Eta aldatzen ari da eta aldatu da. Horrek ez du esan herri txikia desagertuko direnik, baina lehen herri txikiak edo basarritik edo hartzantzatik edo horrela bizi baziren edo industri hurbiletik edo hangoa baziren orain aldatu egin da. Eta orduan
nun da kontua, herri txiki batzuk oso aktiboa dira, eta konturatzen dira ze aldakuntza etorri diren, baina ez da erreza bertakoak eta kanpoak eta baina lortzen dute, herri txikiak desagertu ez dira desagertuko. Baina herri txiki batzuetan hizkuntzak berak desoreka handi batzuk pairatu behar ditu, zeren kanpotik etorritako jendeak, nahiz eta batzuk ez dira euskaldunak, asko ez dira euskaldunak, beste batzuk euskaldunak izan arren, oso erraz egiten dute erderaz, eta orduan herriaren itxura alde horretatik asko aldatu da. Eta ez dakit, inorre ez bedi mindu, baina herri txiki batzuetan, nik joaten naiz, da nik neurarrian bertan ere, etxanon bertan ere garai batean izan zen, joaten nintzen ez nuen euskara egin zuten. Eta ni eskolara eta apaiz egin nintzen garaian, anetzen erdara egin zuten. Orduan, herri txikietan horrelako gora berak gertatzen ari dira. Herri txikia desagertu ez dionik egingo dienik, baina berformulatu elkar bizitza, eta orduan badaude herri txiki batzuk oso aktiboa dinak, eta lortu dutena gainera, ez bakarrik kanpotik etorriekin da bertakoekin, ez bakarrik integrazio, ez bakarrik herri txiki bat homogeneo osoa egitea, zaila da, ez? Kanpotik etorri dena, milatik gora biztanleko herria bada, han lo egiten duzu, baina lotegia dira. Baina herri txiki hauetan, elkar bizitza nahita ez, fizikoki besteik ezpada ere, elkarren ondoan egon behar duzu, eta harreman bat nahita eskoa duzu, baina pixka bat handiagoa bada, bizi zaitezke herri batera joan da, zer zango, nik, adibidez, ni orain berrizen bizi naiz, berrize herri handia da, berrize 5.000 bizilagun izateko, ez ditu asko behar, 5.000 bizilagun, peninsulan zehar, hiri handi bat da, toki askotan. Handia da, txikia da, baina berrizen, Eibartarra mordua bizi dira, eta badaki bizi dira, baina nik ez ditu Eibartarrak ezautzen, baina orduan, da horla da kontua. Txikiagoa bada, nahita ez, ikutu bat edo harreman bat izan behar dut. Orduan, txiki horietan sortzen dira guneak konpaktuagoak edo sor daitezke. Eta herri batzuk aktiboagoa dira, bai bertakoak, eta beste batzuetan ez da ikusten halako aktibitate hori, jarduera hori, herritasuna eta da beste batzuetan bai, orduan hori lanaren da ekinaren arabera da, baina galdu ez dira egingo herri txikiak. Orain, hizkuntzak hor herri txikietan gaur le Artibain Munitibarren Aulestin Gizaburun Amoroton hizkuntza hobea egingo da Markinan industria, denak ere ez dira oso handia, baina Gernikan baino, horria, egon daiteke gora bera, baina horre... Galdera hori baino zen, garai batean herri txikietako hiztun trebeenak eginkizun garrantzitsu bat izan duten bezala, kulturgintzan eta beste hainbat arlotan, galdera da, eta etorkizunean izaten jarraituko dute, ala zera, esan dezagun, polo hori mugitu egingo da. Zu nola ikusten duzu? Polo hori nik uste mugituta dago. Begira, polo hori nahiko mugituta dago. Eta adibide bat jarriko dizut, eta ez dute adibidea jarriko inor mintzeko inola ere. Baina, horrela da. Lehen herri txiki batera joatea eta hango informatzaileen gandik zerbait jasotzea hizkuntza garantiazko hizkuntza baten zera, segurantza zenuen. Orain ez da hori horrela. Da adibidea, herri txiki infernu handin entzuten ditugun protagonista askori lehenengo izean igartzen zaie erderazko telebizioa bakarrik ikusten dutela. Igartzen zaie, hizketan. Erdera euskera sartzen dute. Eta referentziak dira erderazko kateenak. Herri txiki horietan ondo hitz egiten dutenak ere egongo dira, baina batzuetan izaten direlako pertsonaia xelebreak eta dena dalakoa, baina bere ala esi gartzen zaie orduan, ez daukazu garantiarik orain, 80 urteko pertsona batengana joan, da haren gandik, euskera nolabait topikoki naturala esan dugun hori entzuteko. Ez, 80 urteko emakume edo gizonezko batek, askoz gehiago ikusten du, entzuten du erdal telebista, da askoz gehiago ikusten du Sálvame de Luz, euskal telebista baino. Eta hori bere ala antzematen da, beraz,
hori medio horiek araño iritsita daude, hor daude, beraz, kalitatea herri txikietan egotea hori ere aldatu egin da. Eta kalitatea dagoen tokian. Eta gaur egun kalitatea duinagoa eta ikasiagoa eta behar bada zena eta behar bada kontzientzia ere gehiago aurkitzeko kaleko antolakuntza joan behar duzu. Herri txikietan egon daiteke, baina horiek antolatuta badaude ondo, baina antolatuta ez badaude eta euren kasa bizi badira, ez dago orain 80 urte bezala gaur ez da horrela. Beraz, hizkuntza aldetik kalitate dagoen tokian, eta herri txikia ez da garantia kalitatea hiztunen artean aurkitzeko. Nik hori somatzen dut, ni apaiz izan nintzanetik, orduan eta ona, orduko adineko emakumea, edo ez zekitelako, ez zutelako besteri ikusten, haiek egiten zuen, zekitena natural. Gaur 80 urteko emakumeekin hitz egiten dut behin baino gehiagotan, eta ihartzen zaie, esaldi bat erderaz, esaldi bat euskeraz, da euskaldu naturala dira, baina zer ikusten dute, zer entzuten dute, erderazko kateak entzuten dituzte, beraz, hori ere, hor dago, da hori, herri txikietan behar bada gehiago hortatzen da, beste distrazio batzu falta dituztelako kalean ez daudenak. Orduan, denbora, salban edo ikusten, hor ze hizkuntza ikasiko duzun, badakizu, da hori ikasten da, ikasi egiten da. Beraz, herri txikian batzuetan badakit kalitatea badagoela, oso aktiboa direlako eta sortzen dutelako eta zaintzen dutelako, baina beste batzuetan ez da hori gertatzen. Kalitatea gehiago dago multzo handietan. Multzo handietan ere, zirkuito batean, jakina, zirkuito batean. Beste lagola kalean, beste gabe ez. Idoia sukaldarearen galderak ertzizkizu danez egin, falta zaigun lagunarenak, eta gaiak idoiaren azken puntura pasatzen hasita, galdera bakar batekin. Zer egin, geroan ere, nolabait ere, arnasgunek profesional trebeak, hiztun trebeak ematen jarraitzeko. Eta eskatuko izuet, ideia bana. Ideia bana. Zer egin daiteke? Txaberek gako bat aipatu du, herri batzuk bai, besteak ez, batzuk oso mugituak direlako, saiatuak direlako, beste batzuk ez horren beste. Ideia zehatzen bat azpimarratuko zenukete, etorkizunari begira eta eskuartean ibiltzeko modukoa. Bat zer esango dizu, ideia bat, baina arnazgune txiki horietan, arnazgune txiki horiek biziko dira arnazgune handien arabera. Arnazgune handietakoa da, arazo nagusia. Arnazgune txikiak ez ditu arnazgune handiak erabakiko. Alderantziz, bai. Orduan, nik ez dakit, nik bakarrik eman dezakedana da, nik ezagutzen ditut herri txiki batzuk oso aktiboa direnak eta oso kontzienteak eta talde militanteak eta oso kohesionatua daudenak, eta haiek lortzen dute eta beste leku batzuen ez da lortzen. Orduan, hemen kontzientzia, praktikara eramateak, hortik dator soluzioa, batez ere kultura ahul edo gabezietan dagoena, eta orduan, ematea, kalitateari garrantzia ematea, ez bakarrik, hitz egite. Hitz egite oso importantea da, hitz egiten ez bada galdu da. Baina ematea batez ere maila batean hitz egiten denean, da honela bukatuko dute pixka bate salaketa bat ere eginez, joan salaketa moduko bat. Larun batetan orain hasi naiz berrian kolaborazioa egiten larun batetan, eta azkenekoa kontrakultura zen da, hain zuzen hori da, orain gertatzen zaigu, harrituko zarete, baina euskalkiak galdu dira. Euskalkiak. Euskalkien kontzeptua galdu da. Sukalkien kontzeptua gelditu da. Eta esan, ni euskalkien ari naiz. Ez, zu azpeitieraz ari bazara, oso ondo dago, baina azpeitiera ez da euskalki bat. Azpeitiera da, Gipuzkeraren azpi euskalki inguruko baten, herri auzo etxe hizkera bat. Eta 3 kilometroarago dago Azkoitiera. Eta biak ez dira euskalkian ari. Bitarteko zubia orduan, batutik etxe hizkerara, bien bitartean badago hor euskalki bat, eta euskalkia dira 5.
ez bosten, bost dira. Euskalkiak dira bost. Eta euskalkien azpian daude, azpi euskalkiak. Eta azpi euskalkien azpian daude, pixka bat ironiko gizatzen, sukalkia gauda. Etxean egiten du sukaldean hemen. Orduan, nik euskalkien egiten duara eta neure etxanon egingo nukeen moduan, hemen hasiko baniz, zer irutuko litzaizuke. Hori ez da hizkuntza baten erabilera kultua. Orduan, bitartean hiztunak asko galdu dute euskalkiaren erreferentzia. Eta daukate, kontra jartzen dute batua eta euren etxe izkera. Eta hor bitartean euskalki bat dago. Eta euskalkian, nik uste du gaur eguneko, eta hor, zoritxarrez, euskalkian hiztun gehienak izan daitezkean alfabetoak. Eta orduan, alfabetatu dira batuan, da batutik etxe izkerara salto handiegia dago. Baina salto hori, ez zen hainbestekoa izango, ez litzateke hainbestekoa izango, euskalkiaren kultura bat edo lanketa bat egon izan baliz. Eta orduan, euskalkian egingo bagenu, gutxienez, ahots erreferenteek batez ere maila nazionalen edo maila jasoan ari garenean, hori ulergarri izango litzateke euskaldunik gehienentzat. Baina sukalkian, orain zabaldu den moduan, telebistan eta kate nazionalean, edo nola horrela egitea, niretzako hori kontrakultura argia da. Eta idaztea ere, era horretan, edo jai egitaroak, edo programak, edo danadalakoak, ikustea horrela idatzita, hori niretzako da kontrakultura. Orduan, amaitzeko, arnazune txiki horietan, daundietan, hor ez bakarrik bultzatu behar duzu egitea eta eustea, behar da baita kalitatea eta hizkuntzaren kalitatea behar da, eta horren zena berreskuratu behar da. Egitea bakarrik ez da importantea, baina batez ere medioetan eskatu behar dugu ahots erreferenteek landu dezatela hori eta programen eta kateen arduradunek ez dezatela euskalkitzat sartu, sukalkiak ehundaka dira. Euskal Herrian, Bizkaian bertan egongo dira oso diferenteak, ehun bat, behar bada. Nik miren entzun diot, ama horoskokoa duela. Horoskokoak, eta otxandiokoak, eta ondarrokoak, eta bermiokoak, eta aretsabaletakoak, eta eskoriatzekoak. Pentsa, nunda, euskalki baten barruan daude. Orduan, baina hor egonda Bizkaiera bat, landua, egonda, badago. Eta Gipuzkoan ere, egonda, eta badago, Gipuzkera bat, landua. Baina horrez pasaude, espadaukazu erreferentzia bat, eta espaduzu jaso hori, espazara gauza, orduan, salto handia ikusten duzu, batutik eta kontra jartzen duzu, batua eta zurea, baina bitartean, egonda euskalki bat eta azpi euskalki bat ere bai. Orduan, hortan, nik bukatuko dute esanez, hemen, kalitatea behar da, eta kultura ere behar da. Hizkuntza bat egitea bakarrik ez da nahikoa, eta kalitateari garrantzia eman behar zaio. Da, arnazgune txikietan, naiz handietan, horri lehentasuna eman behar zaio. Aldan tokian behintzat. Eta ezin duenari ez eskatu gehiagi. Baina hizkeratik bizidenari eskatu behar zaio. Hitz egitetik bizidenari eskatu behar zaio maila jaso bat. Maila kulto bat eskatu behar zaio. Eta hori baita publikoan hitz egiten denean ere. Herri txiki nahi zandi publikoan hitz egiten duzunean ezin duzu txosnan bezala hitz egin. Edo saiatu behar duzu, behintzat, beste erregistro batean, da beste jasotasun batean egiten. Hori da, nik orain, somatzen dudan horri etzaio garrantziere egin baten, da nik gogoratzen ari ni bertsotan hasi nintzenean, eta Aretxabaleta inguruan, da hor Bizkaiera eta orduan Arrasate inguruan, da hemen nola egingo dut, eta egin nuen Bizkaiera jasoan, ez? Da saioa bukatu zenean, gizon bat etorri eta esan zian, gero moduan ikendok. Baina gauza txarra moduan esan zidan, Zeratik, ura ohituta zegoen Gipuzkera zentzuten bertsolariak eta gero moduan ikendok. Joño. Zan ez, hortako gehiatua etxien. Bueno, haren bazekoan zenbat, beste maila batean entzun nahi zuen arek, da analfabeto izango zen behar, baina bazekoan zenbat. Eta garai hartan, elizan
zermoilari bat azten bazen txosnan bezala hitz egiten tabernan bezala, jendeak gaizki hartzen zuen, analfabetoa ziren, baina bazeukaten zenbat, beste maila bat hitz egin behar zela. Eta orain, alderantziz gertatzen da. Orain, edozein mediotan da, normal da, espontaneo eta freskoa eta ederkita, baina, da ni euskalkian ez, zu ari zara zeurea egiten, zeure etxekoa egiten, hori izte euskalkia. Bueno, orduan, kalitatea, kohezioa eta pixka bat duintasuna hizkuntzari eman behar zaio, eta kalitatea lehenetzi egin behar da, behin... Zazpimarratuko zeluke. Bueno, egia da gure ere muan eta genero ikuspegitik, askotan esaldia ja ematen du oso ezaguna dela asko dago egiteko, ez? Baina egia da daueneko eta diagnosi laneon horretan eta partekatu izan ditugun emakumekin nolabait proposamen batzuk eta nolabait mai gainean jarri zituzten eta hoiek nolabait inguratuta badauzkagu hoiekin eta zerbait edo proposamen nahiko zehatzak dira. Batez ere emakume nekazariek eta haiek esaten dutena nekazariak dira batetik, baina zaintza alorreko benetan ekintza guzti horiek erortzen direla emakume horien bizkarrean, eta hori ez dago inunen eta ikusia edo ez da baloratzen, eta beraiek bai ikusten zuten euren lana ez dagoela guztiz prestigiatuta, eta nolabait prestigiatzeko ekimenak eta behar direla bai, baina nik uste dut alor simbolikotik edo urrundu egin behar garela. Niretzako omenaldiak eta alakoak eta desente egin izan dira, eta nik uste dut horiekin eta emakumea ez da esetzen noski, niretzako prestigioa da nolabait beraiek egiten duten euren errealitateari begiratuta garatzen dituzten ekintzak, bai nekazariarekin lotutakoa edo zaintza alorreko horiekin eta nolabait ere aintzat hartzea eta benetan merezi duen balioa ematea, ez? Gainera, ikusten dana edo garbi dagoena arnasgunean askotan erabiltzen dugun oreka dela giltzarria, eta dudarik gabe horrelako oreka gizon emakumen artean oreka horiek mantendu ahal izateko nolabait berdintasun ikuspegia txertatzea ezinbestekoa dela. Berdintasunaren edo genero ikuspegitik egiten den guztia nolabait oreka horren alde egiten da neurri berean. Beraz, arnasgunetan eta generoa eta arnasgunetan daukagun erronka horren aurrean, garbi dago euskararen alde egiten den guzti horretan genero ikuspegia txertatzea ezinbestekoa dela. Eta nik pixka bat, gauza bat edo laburbilduz eskatu didazu horretan geldituko nintzateke. Erki, saio anaino ekarrita eta nolabait ere laburbiltzen pixka eta atera diren kontuak eta mai gainean utzita gai garrantzitsu bat berria ez dena, badena talentuarena, eta talentuarena oso lotua kapital sozialari, eta nolabait ere etorkizuneko komunidade eta bereziki euskararen lurgunean beharko den trebetasun hori, hain zuzen ere gauzak egiteko trebetasuna, sortzeko trebetasuna, ados jartzeko trebetasuna, modu erakunde edo, goizean Beingotxeak azaldu digun moduko erakundeak sortzeko trebetasun hori nolabait ere hizkuntzari lotuta joateko, zenbait klabe atera dira, eta gaina oso bitxia da, egunean zehar atera direna gero ikusi ditugu hemen, ezta? Eta azpimarratuko luke adibidez, haurtzaroari Xabierrek egin dion aipamena, goizean Xabier Beingotxeak esan dizkigun kontuekin, hau da, haurtzaroa eta hiztunak bere inguru hurbilarekin loturak eraikitzeko herri txikietarako edo udalerri euskaldunetarako behar diren azpiegiturak, azpimarratuko luke bereziki Mirenek aipatu ditu kasuekin, emakumearen egoera gehien bat herri txikietan, udalerri txikietan, eta nolabait ere horrek dakarren galera alde batetik eta errekuperazioa bestetik loreak aipatu dituen egitura kultural sozialekin, Joseba Garmendiak aipatu duen saretze hori tokiko garapenerako, hemen esan dugun bezala, dinamismoarekin eta bereziki bertako hizkuntzari eusten dioten herri hoiek, edo bizien eusten dioten herri hoien dinamismoarekin, eta Lorea eta Xaberek aipatu duten hizkuntza kontzientzia eta kalitatea,
Edo nahi baldin bada eta azkeneko birenen aipamen horrekin, ezta? Nolabait ere, udalerrietarako biztanleen, nolabait ere ardura eta eginkizun banaketa horretan, zenbait jarrera sexista gaindituz, oreka bilatu eta nolabait ere komunitate inklusiboagoak egiteko premia, egunean zehar behin eta berriro agertu zaigun beste ardatz horrekin, ezta? Gauzak horrela, hauntan utziko dugu gaurko saioa, ez dakit, nori dagokion gaurko egun honen amaiera ematea, baina behintzat gure saioari dagokionez, azpimarratuz amaituko dugu. Erabatekoa dela, nolabait ere Lurgune Euskaldunak talentua sortu eta talentua garatzeko daukan premia eta daukan erronka aurrean. Eta gogoratu beti Michel Etxekoparrek esaten duena, ezta? Ez, zuberoan bezain beste artista ez dagoela munduan inon. Eta horrek bere xumetasunean badakarkigu erronka handi bat, baldin eta beste ekialdeko beste euskaldun batek Eusko Ikaskuntzako Kongresuan esan zuen bezala, ezta, erabateko garrantzia daukala landaguneak eta landagunea bera identifikatzea bere balio eta bere ondare guztiarekin baldin eta metropolizazioaren ondoan biziko bada. Eta beraz, hor daukagu erronka. Talentoa, lurgunea identifikatu, kontzientzia eraiki, bai linguistikoa eta bai lurraldearena, eta horren arabera elkarrizketa bat eraiki gainerako euskal gizartearekin. Kaleko hiztunekin, zein euskararik ez dakitenekin. Eta hori esan da, gure saioari biltzat bukaera emango diogu.